Sare sozialak nahiko garrantzitsuak izan dira azken urteetan, eraldaketa bat suposatu dute, batez ere gizakio komunikatzeko ditugun gaitasunak areagotu dituzte, lehen genituen adibidez telefonoa bezalako komunikazio mota, edo e-maila bera, telefonoan zuntei bat egite duzu, espero duzu erantzuna, e-mailean idazten duzu eta espero duzu nahiz eta berandu erantzun bat izatea, baina beste komunikazio mota bat ere zabaldu dute da, jarioan aritzen, hau da, zuk jasot dituzu zure lagunen inpakto batzuk, eta pixka bat informatua mantentzen zean. Hori nahiko garrantzitsua izan da, batez ere jendea gaien inguruan, interesen inguruan, ez ja bakarrik dituen harremanen inguruan lotu ahal izan direlako. Eta horrek aldaketa garrantzitsua suposatu du, noski. Gauza txarrak ere ekarri ditu, beti errazagoa denez gauzak zentralizatuak egitea, Twitter, Facebook eta Google bezalako, handi horiek sortutako sare sozial horietan, azken finean badirudi sarea nahiko banatua dela, baina nahiko zentralizatua da. Alegia, beti pasa behar dugu beraietatik, izen eman behar dugu bertan, eta horrek azkenean behaien beharrezkoa dute hori kontrola mantendu ahal izateko, baita ere ekonomikoki ustiatzeko, baina baita ere kontrol puntu bat ere bada. Hori ona edo txarraren bakoitzak bere datuekin egiten duena baloratuko du, baina azkenean bere ondorio negatiboak ere baditu orokortasun bat ematen dugu, gure bizitza normalean ditugun sare ezberdinak batzen ditu adibidez. Konparatzen badu, aspaldiko urte batzuek atzerago blogosferak ematen zigun aukerarekin, hau da blog asko, bakoitza bere iritzia botatzen zuen, sare sozialek hori nolabait bestera batea egin dute, eta zentralizazio prozesu horiek ere gauza txarrak ekarri ditu, batez ere kontrolaren aldetik. Hala ere, gauza potenteak egin daitezke, interesgarria dira, niretzako oraindik ere, eta etorkizunean gero eta gehiago ikusiko ditugu. Alde batetik, gaika antolatzen den jende taldeak egongo dira, bere sare sozial, inkluso gaikako sare sozial propioekin, edo taldeekin. Mugikorra gero eta garrantzi gehiago izango du, baina gainera telefonoa izango da gure e-mailarekin batera identifikadore bat, alegia gure telefonoa, orain arte datu publikoa etzena, edo zenbat kostatzen ditzaigun gure telefonoa ematea, ia datu publiko batean bihurtuko da e-mailarekin batera. Binomio hori izango da identifikatzeko erabiliko duguna. Segurazki, eta hori ikusten ari gara, Googleek e-maila telefono mugikorra eskatzen digulako, edo WhatsApp bezalako sare sozialekin. Eta azkeneko, lehenengo fase bat zentralizadorea izan bada, etorkizuneko beste fase bat ere beste era batean izango da. Sortuko dira sare sozial deszentralizatuagoak, jada badago softwarea hori egiteko, estatus edo diaspora bezalako tresnak, nun komunitateak sortu daitezke, aglutinatu, bere sare sozial propioa duki, baina beti ere beste batzuekin elkarrekintza bilatzeko aukerarekin, hau da, e-mailan bezala. Nik e-maila daukat zerbitzari batean, domeinu batenpean, eta beste batek beste batean dauka, eta lare e-maila bidali aldizkiot. Sare sozial hauek albidetuko dutera naiz eta komunitate horrek konkretuki horri izan bere datuak, horri izan bere jarioa eta bere saltza guztia, besteekin ere lagun egitearen roi hori, jarraitzearen izaera hori egin alizatea. Uste dut hiru adar horietan egongo dela etorkizuna, eta hori da.